Urko, Andoni Lava, Andoni Herrera, Azqueta, Zia, Arin, José Aranguren, Óscar Otazu, Castillejo, Iribertegui, Urdani, Miguel Gainza, Barandaya, Larraya. ¿Está o no está? Josea, Izcue, Genao y Delgado. Ondo, orain arte, eguraldiak errespetatu gaitu ere, hartara, ondo, momentuz ondo, bai. Zuretzako zer da Sanferminetan dantzatu izatea? Guretako da oso esperientzia hunkigarria, azken finean ere, Iruñeko aurrak eta hain aurrak ez direnak gure zain daude urte osoan zehar, orduan, seian ikusten ditugun aurpegiak, zazpian prozesioan daukagun harrera eta beste egunetan, kaleak ikustea besterik ez dago, beti daude jende zainezka gure zai, orduan oso esperientzia ona oso. Eta zuk ze erraldoia ematen duzu? Nien zuzen ere Josefa Mundakin ibiltzen naiz, erregin europearra, eta horretan, bai. Eta zer modera matuzu erraldoia? Enago ziurra, 14 urte dire, baina, urte desente, bai. Oso, horrela jarraitzea. Hola, ala bedi. Zuei, mi esker. Biziki ongi, ni goizian etorri naiz, nire lagunak txupinazotik etorri ziren, eta ni goizian etorri haunat igande arte. Nonga zara ba? Baigorrikoa, baigorritik dina. Eta zuretzako zer da hemen Iruñako Sanferminetan erraldoiekin jotzea? Da gauza izugarria, urte antzeak hori esperatzen dugu urte osoan, eta hori da gaiteruen biltzak nagusiena, Iruñan hemen jotzea, eta biziki ongi pasten dugu. Eta zuretzako, zenbat denbora eramatzazu hemen jotzea? Ni hasi nintzen duela 4 urte uste dut, eta urtero jotzen dugu 3 edo 4 egunez edo la. Bagira 2 edo 3 multxo, eta multxo bat aritzen da, eta gero beste bat. Orduan ja horrengo urterako gogoekin, ez? Bai. Bukatu orduko berriz horrengo urteari pentsatzen, eta bai. Mila esker. Bai, mila esker zure.
Ongi, atsedena hartzen eta, bueno, txandakatzen gara jotzeko eta ongi, gogokin. Zuretzako zer da Sanferminetan joi alizatea? Lujo bat. Azkenean zaude kalean, jende artean, gironean, gure artean ere bai, gustatzen zaiguna egiten eta ongi. Eta zenbat denbora ematen zuten? Danborra jotzen aspaldi, 10 bat urte jotzen. Oso ongi, espero dugu gehiago izatea. Mila esker. Gustoko dituzu Sanferminak? Bai, Eta zer egingo duzu gaur Sanferminetan? hemen hemen pasako deteguna. Bai, eta erraldoiei buruz zer dakizu? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Hau erregea. Bai, eta zer gaitik? Ez dakit oso nire gustokoena. Eta gero zer egingo duzu? Bazkaldu familiarekin, barraketara joan, edo zer gehiago? Dena esan duzuna. Bai.
Ba, oso ongi, ja pasatu guerdia eta oraindik aguantatzen dugu, así que nahiko ongi. Eta zuetak zer suposatzen dut jotzea? Pues bueno, gustatzen zait, ilusio handioarekin hartzen dut, pixka bat lana eta gogorra egiten da, baina gustora etortzen gara. Hobi bezala duzu. Bueno, ez ni musikaria naiz eta nire lana beti musikaren arloan dago, bai. Eta zenbat denbora daramatzate? Pues ora jarraian egunero, pues 10 urte edo, baina gaita jotzen 25 urte. Mila esker eta Bai zuei. Vale, berdin. Zer desberdintasuna ikusten duzu zinegotzea izan San Ferminetan edo izan gabe? Bueno, aldaketa nagusiena da arduraren zama hori, ez duzula gainean, besterik beti saiatzen zara, bestak ahal bezain ongi disfrutatzen azkenean San Ferminak dira festa bizkaieraz esaten den bezala, marabillosuek, ez? Eta, egia esan, hemen jotzen, Oianarekin, Davidekin, Aizaldiko lagunekin, oso gustora egoten naiz, zinegotzen nintzenean ere horrelakoak egiten dituen, baina orain beste modu batean disfrutatzeko aukera dago, baita ere txikiekin, umetxoekin, seme-alabekin eta lagunekin ere bai. Oso, ikusten dugunez, zinegotzen duzu, ez? Bai, hori da, 13 urte nituenetik jotzen dut Atabala, Aizaldiko gaiteruekin, eta konpartxan, ez dakit, uste dut 21 urte daramadala ja, urtean urtero jotzen Afrikar erreginaren atzean. Zer moduz San Ferminak? Zer egin duzu egun hauetan? Ongi, joan ginen Carlos Hirugarrenen kalera eta oso ongi pasa genuen. Oso ongi.
Bai. Eta barraketara joan guztaret edo ez? Ez, oraindik ez. Gaur ez. Eta erraldokietan zer modu? Asko gustatzen zaizkizue? Bai. Bai. Eta zein duzue gustukoena? Mikereliko. Bai. Eta zurea? Erregean txuri. Bai. Errege txuria. Ba, mila esker mutila. Eta ongi pasa, bale? Vale. Mila esker. Agur. ¿Sabor? Sí. Que además están encurvados. A ver. San Ferminak, zer egin duzue? Erraldoietara joan, kontzertu batera, eta biengun atera gara San Fermin eta zeren jende asko zegoen, eta joan gara herri batera. Eta ikusi zezenak. Asko gustatzen zaizue? Bai. Ze ondo. Eta erraldoiak ere, gustatzen zaizue? Bai. Eta norekin etorri zarete? Familiarekin? Aita eta Marikin. Bai. Oso. Eta zer zarete? Anaiar? Ez, guk bi gara anaia. Eta ni lagunak. Oso. Bai. Eta erraldoien artean zein duzue gustukoena? Jose Mileriko. Bai, lehenengoa. Nola deitzen da lehenengoa? Jose Mileriko. Zaila dela esatiko, Bai. Ba oso ongi. Eta mila esker eta ongi pasa, bale? Berdin. Mila esker.